Itxaro Bordak Amaia Espeldoi detektibiaren 6. eta azken lana aurkeztu du. Euri zitalari esker izeneko eleberria Donibane Garazin abiatzen da. Istorioaren ardatzean Mairen desagerpena dago. Emakumearen ama detektibiaren gana joango da alaba aurki dezala eskatuz. Erretiroa hartzear dagoen arren, Espeldoik kasua onartuko du. Amaia Espeldoi zelaren 6. atala da, eta segur aski azkena izango da. Amaia Espeldoi novela hontan etortzen zaio inkesta berri bat, ama bat horbiltzen zaio Garaziko herrian, bere alaba desagertu dela haren bila joateko. Eta haren bila eramango ditu urratsak mugaren alde bietan, eta azkenean Landesetako ianean gertatu beharreko. Ama Espeldoi inkesta honetan irakurleak aurkituko ditu pista batzu, bistan dena, pista Madi pertsonaiaren bila hasteko eta haren aurkitzeko. Ez dakigu bizirik ala hilik, baina aurkituko du. Eta badira beste pista batzu, pixka bat sartuak direnak, agertu gabean noiz idatzia izan den novela hori, ze baldintzatan, ze kontestutan, sartu ditut ere historiari buruzko eta gertakari batzuri buruzko halako zantzuak ere. Irakurlearentzat izango da ikerketa bat, detektibe ikerketa bat, eta inguruan dituen beste ikerketa hainitz ere, ikerketarik nagusiena Amaia Espeldoi sailuntan delarik hizkuntzaren ingurukoa.